Kaixo Urretxindorrako familiak, guazen bigarren hilabeteko euskarazko hitz-gako egin. Kontuz! Bakari! Hartu zure lekua berezion munduan iragana uzteko albo batera inurrien atzera pausu txikiz aurrera Ben, aldaketa, belaunaz! Ametxetan, ametxetan, amaikote basa dira Ametxetan, ametxetan, galdu genuen berdura Ametxetan, ametxetan Jaurti! Ametxetan, ametxetan, biakirako bidean Ondo pasa. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da Venga, badu motzila. Hartu zure lekua berezion munduan iragana uzteko albo batera inurrien Euskaraz denok irabazten dugu! Euskaraz denok irabazten dugu! Euskeraz denok irabazten dugu. Euskaraz denok irabazten dugu! Ametxetan, zure mundu bigunera Ametxetan, ametxetan, biakirako bidea Ametxetan, ametxetan